Lagunak, nola zabiltzate? Nola dara mazue kuarentena? Beno, badakizue, kanalera hainbat erronka igotzen ditugula egoera hau gero eta modu onenean eramateko. Eta gaurko saioan, eskulan bat ekarri dizuegu, baina eskulan oso oso interesgarria. Gaur, betaurreko virtualak egingo ditugu. Beno, tramankulu hau egiteko jarraitu behar diren pausuak agertuko dira orain. Beraz, saiatu hauek egiten eta ea zer ateratzen den. Badakizue, zuen emaitzak ikustera irrikitan gaudela, horrezegatik sare sozialetara partekatzera animatzen zaituztegu. Orduan, ez naiz gehiago luzatzen, beraz, sartu bideoa.
dira betaurreko modernoenak, ez da oso politak, nahiko txapuzeroak dira, baina errealitate virtualean murgiltzeko baliagarriak dira. Bideoa gustatu bazizue, emon like bat, eta horrelako bideoen informazioa jaso nahi baduzue, suskribatu gure kanalera. Gero arte!